Artikulu honen mamia egungo mundueraren norabideari buruzko gogoeta da. Hauxe diagnosia. Gizatasun modu bat gainbeheran dator. Gizarte teknifikazioa, gizarte digitalizazioa, gizaki teknologia aztergaiak izan dira. Nola inpaktatzen duen teknologiak egungo gizakia gure izateko moduetan. Gizakia eta gailuen bitartekaritzaren ondorenak, gizaki hibridoa, gizaki teknodigitala, gizaki ziborra, azken muturrera eramanez gero. Galdera da, guk erabiltzen dugun teknologia edota teknologia horrek gu aldatzen gaituen. Ondorioetan, kultura globalaren tolesdura arakatu dugu. Diagnosia hauxe, zibilizazio patroia larri zaurituta dago. Tolesdura horren eraldaketa beharra sakonduz amaitzen da artikulua.